Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi. Adineko japoniar baten pausotxoak bezala gau beltzena den orduan. Zaratarik ez ateratzeko saiakera. Bat, bi, bat, bi, bat, bi, bat, bi. Galtzerdiak irrista da motzetan, baldosa gainean. Estimatzen diot alegina, Allenderi. Lorik ezaren hotsik gabeko alarma. Bat eta bi, bat eta bi, bat eta bi. Allendek azkenaldian ez du ondo lo egiten. Esaten dit ez duela arrazoi berezirik horretarako, baina arrazoi ez diren hoiek pixua hartzen dutela gauez. Atzera eta aurrera entzuten dut oinez, pasiloko baldosen gainean, pauso txikitan, bat eta bi, bat eta bi. Bere burua lasaitzeko egiten ditu paseo domestiko hoiek, kartzelako patiokoen antza izan dezaketenak agian. Eta bai, nik entzuten ditut, gauero. Beraz, bai, entzuten ditudanez, nik ere ez dut ondolo egiten. Bagara bi. Begizulo beltz parea gara Allende eta biok gaur goizean elkarri begira. Ea ba, zerbait egiten hasten naizen. Esaten diogu gure buruari. Baina ez gara ezertan hasten. Ez dugu indarrik. Maite Larburuz gogoratu naiz. Eta arkaitzkanoz. Nire insomnioa poema errezitatuaz. Mugikorrean jarri dut ozen, biok entzuteko moduan, ea egoera desblokeatzen den. Nire insomnioa. Idi baten sabel taupatia. Nire insomnioa, Wyoming edo beste edo zein estatu karratu. Nire insomnioa, idi baten sabel taupatia. Nire insomnioa, erbi eiztari. Nire insomnioa, baloi medizinal. Nire insomnioa, atetik sartzen ezten altzari. Nire insomnioa, egunez sekula idatziko ez ditudan ideia maisu maestrazkoak. Nire insomnioa, bilana bilen eta aurkitu ez dudan. Nire insomnioa, aurkitu dudan eta bila ez nen bilen. Nire insomnioa, baiezko hotzanen mamuen damu amu. Nire insomnioa, egaldatu ez den kometa baiketa. Nire insomnioa, Batman balitzor beltza. Nire insomnioa, Jesus, don't cry, don't cry. Nire insomnioa, emearen eta enearen arteko labar eta bar. Nire insomnioa, hitz pornografikoekin balizatutako itxasoa. Nire insomnioa, bergaran besarkada. Nire insomnioa, ituna itogina. Nire insomnioa, kojo manteka, kaiser zoze, erren pilaketa. Nire insomnioa, gonaduna, ziperduna, bizarduna, albuduna. Nire insomnioa, lore bat eta ez du kulparik. Nire insomnioa, plagiatzaile doilor. Nire insomnioa, eraikitzen ari zirela eunka erromatar hil ziren akuedukto. Nire insomnioa, herrian elkartopatuko dugulakoan zure insomniorantz. Tunel bat zulatzen zure insomniorantz. Nire insomnioan, nire insomnioan, ito zaitezke peñeta berriro. Kendu hori, esan dit Allendek. Kendu hori. Eztarria urratuta du,
eta sututa begiratu dit. Kendu hori ez nau lasaitzen, esan dit, eta kendu egin dut. Leiotik kanpora dagoenari begiratu dio apur batez eta ondoren berriro niri. Begietako bi zulo beltzetan argi izpi pare bat ikustea iruditu zait. Badator zerbait, beraz, badu zerbait. Prestatu egin naiz. Eta esan du, lo faltagatik izango da agian, baina ez dut uste horregatik bakarrik denik. Azken aldian literalitatearen alde nago. Mezu garbien alde. Itzulinguruen kontra. Gauzak behar bezala ulertzearen alde, ebokazioaren kontra. Eta jarraitu du esaten azalduko dizut. Uste du nekeak zorroztu egiten didala adimena eta zehaztasunetara jotzera eramaten nauela. Eta berriro diot, ez dut uste nekea bakarrik denik horren arrazoia. Zuzen doazen mezuak behar ditut, hartzaileak behar bezala ulertzera bideratuak, iradokizunik gabeak. Azken aldian ironiak, simboloek, ambiguotasunak, nire honetik ateratzen daute. Tira, jokoa martxan dago. Has gaitezen.
Allendek ere badaki jokoa martxan dagoela. Zerbaitegatik dago niri begira zain, lo ezaren orratzek zulatutako animali begi hoiekin. Eta esan diot, badakizu ezin dudala ados egon. Eta okerrena da uste dudala zu ere ez zaudela zure buruarekin ados. Ezin duzu esan duzunarekin beti une oro koherentea izan. Gustuko dituzun gauza guztiak botako dituzu harrika. Oraindik ez da urdurik jarri. Jarraitu egingo dut. Esan diot, sentitzen dut, baina Wilcoren Impossible Germanirekin gogoratu naiz. Harmonia baterako ezinezkoak diruditen akorde hoiekin nola hasten den, beste leku batera eramango zaituen pop kantu eder bat sortzeraino. Erreparatu hitzei, Alemania eta Japonia, bigarren pertsona bat, maitasun deklarazio bat, eta baita kantuan ari denak duen asmoaren adierazpen bat ere. Esango dut, zer esan nahi duen honek niretzat aldudana egingo dut. Badakizu Allende beti ez dugula asmatzen, esan nahi duguna esaten. Eta are gehiago, beti ez dugula esan nahi duguna zehatz esan nahi. Eta hortik, gauza ederrak sortzen dira. Impossible Germany, unlikely Japan. Wherever you go, wherever you land, say what this means to me. I'll do what I can. Impossible Germany, unlikely Japan. Fundamental problem all need to face. This is important, but I know you're not listening. Oh, I know you're not listening. This was still new to me. I wouldn't understand. Impossible Germany, unlikely Japan. This is what love is for, to be out of place, gorgeous and alone, face to face. With no larger problems that need to be erased. Nothing more important than to know someone's listening. Now I know you'll be listening. Ezinezkoa Alemania, improbablea Japonia. Edonora zoazela ere, edonon lurreratzen zarela ere, esango dut zer esan nahi duen honek niretzat. Aldudana egingo dut. Ezinezkoa Alemania, improbablea Japonia. Funtsezko arazoari egin behar diot aurre, garrantzitsua da. Baina badakit, ez duzula entzuten. Badakit ez duzula entzuten. Hau oraindik berria da niretzat,
enuke ulertuko. Ezinezkoa Alemania, improbablea Japonia. Horretarako da maitasuna, leku batean egoteko. Eder eta bakarrik, aurrez aurre. Ezabatu beharreko arazo handiagorik gabe, eta ezer importanteagorik ez, norbait entzuten ari dela jakitea baino. Orain badakit, entzuten egongo zarela. Atzeraka bota du bizkarra ulkian eta burualdean egin du azka. Badaki zertan ari den. Buruaren keinu leun bat ez adierazi dit, ondo hartu duela nik esandakoa, ulertzen duela. Hala ere, hasi da esaten. Hala ere, onartuko didazu, ulergaiztasuna zenbait jendeki intelektual handi ustekoren arma erabilinetako bat izan dela. Idazten hasi eta hau honela esango dut eta ez du inork ulertuko eta horrela guaia izango naiz, beren buruari esaten dieten hoiek badakizu. Askoz posizio boteretsuagoa da hori, noski? Idatzitako hori irakurri ostean, ez dute zer ulertu esaten duenarena. Baino, hartzaileak lehenago jarriko du zalantzan bere burua sortzaileak baino. Eta jarraitu du. El Mundo Today agerkari digital satirikoko berri bat gogorarazi didazu. Ironiaren erabileran maisuak dira. Oliver Laxeri buruzkoa da berria, badakizu, Sirat filmarekin orain bueltaka dabilen honetan, adierazpen mokoarro handi uste otxandikoak egiten dituena beti, intelektualtasunaren batazbestekotik gora dagoela erakutsi nahirik. Itxuraz. El Mundo Todayko jende azeriak Laxeren esan batzuk jasotzen ditu gaztelaniaz. Adibidez, soy muy martes que bosteza mármol, batetik. Edo, vientos en si bemol recorren la mayonesa del pensamiento, bestetik. Edo baita, mucha gente ve en mí lo que no quieren masticar. Pues bueno, lo metalizo 100 pies, ere. Laxeren arabera, sintagmez eta hitzez osatutako giza hizkuntzek ez dute bere ideien abstrakzio konplexua solaskideari helarazteko behar duten garbitasun eta sofistikaziorik.
Allende nire ondoan dago, baina inpresioa dut dagoena baino urrunagotik begiratzen dio dala. Lo falta da, badakit. Eta harrituta ohartu naiz nik ere konkreziorako beharra dudala. Gauzak zehaztekoa, zorrotz aritzekoa. Nekearen eraginez suposatzen dut. Eta hori bada ezpada ez diot Allenderi esango ze hazi egingo da. Bitartean zain daukat begira. Begiak diren tunel bioien amaieran bizitu eginda argizpia. Gozatu egin du Oliver Laxerekin niri adarra jotzen. Eta esan diot, Arantza Santestebanen aipu bat ekarriko dizut. Jakin aldizkariaren azkeneko alekoa. Identitateaz, desiraz, begiradaz, ari da testuan zehar, eta momentu batean honela esaten du. Modu argian ikusten ez dena da, normalean, desira pizten duena. Errepresentatu ezin eta erabat esplikatu ezin daiteken horretan sortzen da bizitasunaren trama. Ondoren, Eduard Glissant, Martinika uhartean jaiotako poeta eta saiogile antillarra aipatzen du, eta bere ideiak dakartza testura. Hona hemen. Glissanten ekarpen nagusinetako bat da opakutasunaren eskubidea. Opakua, argiari igarotzen uzten ez diona da. Hau da, guztiz irakurterraza ez dena. Haren ustez, Karibeko herritarrek eta oroar kolonizatutako subjektuek ez dute zertan mendebaldeko begiradaren aurrean gardentasunez agertu. Eskubidea dute ambiguotasunez, ulertezintasunez eta kode propioz agertzeko. Azpimarratzen du ezinbestekoa dela, mendebaldeko irakurgarritasun inposatuari uko egitea. Horrek, subjektu kolonizatuen gorputz eta esperientzien irakurgarritasunik eza eta hala haien askatasuna aldarrikatzea esan nahi du. Alegia begirada homogeneizatzailearen aurrean ez izatea derrigorrez literala. Glissantek salatzen du mendebaldeko pentsamenduan gardentasunaren nozioa aplikatzeko modua bidegabea dela. Injustua. Are gehiago, esaten du ekintza violentoa dela norberaren, gardentasunaren eredu normatiboa besteei inposatzea.
enuen inoiz pentsatuko ulertezintasuna, opakotasuna, gauzak ulerterraz ez ipintzea borroka politikorako tresna bat izan zitekenik. Eta Allende ere ezustean harrapatu du Sant Estebanen aipuak. Amorruaren marra gorri fina marraztu zaio begi ondoetako argi izpi borobil parean. Aspertu dela ematen du. Elkartasuna erakusteko tentazioa izan dut, baina ez dut egin. Ni ere nekatuta nago. Badakizu zer, esan dit. Xavier Montoya jarriko dizut muturren aurrean. Ez Alemania, ez zinezkorik, ez opakotasun deliberaturik. Hitz zuzenak, tirokatuak, jaurtiak. Badator fandangoaren buelta eta samina zer den ikasteko bidea hemen dago. Edo mendekua berez txepela dela adiraztea, baina gozoa ere badela esatea. Finean bi hitz. Izorra adi. Literalki, ebokaziorik gabe, garden, opakotasunik apenas. Fandangoaren buelta etorri omen zain, piztutako suan kiskali egin naiz. Orainik hasi behar zamina zer den, nik ikasitakoa aspaldi, izorra hadi. Orandu niren zanda, izorra hadi. Orandu niren zanda. Mendeku txepela badela jaki, oso ongi zekina neronek noski. Txepela baino goxoa ezin izan erruki, ikeragindako minak ez din bueltarik. Izorra hadi. Orandu niren zanda, izorra hadi. Orandu niren zanda. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Izorra hadi. Orandu niren zanda. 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 Lurrera eroritako zati ubelduak bildu ditut kontuz. Allendek alde egin du Montoyaren kantu erdian, beraz, bukatu da gaurkoa. Nago zauritua, kolpatua baizik. Eta hori beti da gozoagoa eramateko. Are gehiago,
euforia arraro batek harrapatu nau. Saltoka asteko puntuan nago. Aspaldiko lagun Diego Martiarturi galdera botatzeko unea heldu da zalantzari gabe. Ea, Diego, mezu zuzenak, ulertzereko aitzakiriarik gabeak, ala ebokazioa, iradokizuna, ambiguotasuna. Problema latza da insomnioarena. Dena dela, batzuetan kanpo faktoreek eragiten dute lohartu ezina, eta horri zorionez buelta eman dakioke. Azpeitiko lagun baten amari egun batetik bestera joan zitzaion loa. Hasieran larritu egin zen, osasun arazoren bat ote zen, baina egun batzuetara konturatu zen ondoko altzari fabrika itxi izan zela bere insomnioaren arrazoia. Lantegiaren zarata monotonora ohituta zegoen Andrea, eta horren faltan balorik ez. Izan ere, batzuetan, isiltasun erabatekoa, ez da honena ondolo egiteko. Hobe, zurrumurru errepikakor konstante bat. Podcast bat irratian, adibidez. Baina goazen Manesek planteatu duen dilemaren muinera. Mezu zuzena, ulertzeko aitzaki bakoa, ala mezu ambigua, evokadorea, iradokitzailea, horra hor koska. Esango nuke bakoitzak daukala bere momentua eta bere lekua, bere testuingurua. Manifestazioetan esaterako, ezinbestekoak dira gezien antzera zuzen doazen mezuak. Mezu argiak, kontundenteak eta interpretaziorako zirrikitu bakoak. Punkiak ere betidanik izan dira maisu beren kantuetan zuzeneko mezuak adierazten. Harriak bezala jaurtzitzen. Azken finean, mezu zuzena ezin aproposagoa da protesta egiteko, injustiziak salatzeko, kolektiboak antolatzeko, eta ekintza zuzenera bideratzeko. Oso bestela gertatzen da, helburua giza kondizioaz hausnartzea, gogoeta sakonetan murgiltzea, edo edertasunaren bila abiatzea denean. Horretarako, mezu zuzenak kamuts gelditzen dira gehienetan. Kortozirkuitua gertatzen da, mezu zuzenaren lekuan iradokitzailea jartzen denean, eta alderantziz. Demagun, metalgintzako greba egun bateko hitzaldi sutsu batean, hizlariak hauxe esaten duela. Taladrina tanta lodiz idatziko ditugu hitzarmen kolektiboaren lerrorik distiratsuenak. Kapitalistaren gorbataren kolapilotik azke. Edo demagun terapia egiteko orduan terapeuta batek esaten diola pazienteari. Zure joera eskizofrenikoek ez dizute inguruko jendearekin harreman sanoak izaten uzten. Horregatik ez zaizu inor inguratzen. Eta 60 urterekin oso berandu da horri buelta emateko. Bitxia da, baina guztiz lekuzkanpo geratzen diren mezu molde horiek badute, hala ere, balio erantzi bat, umorearena. Kontuak kontu, nago Allende garai punkixamar batean murgituta dabilela azken aldian. Hortik, literalitatearen alde hartu duen bidea, interpretazio aukera askoren artean galduta ibili behar barik. Pasatuko zaio. Etorriko zaio barrura begira jartzeko garaia, eta lausoagoak diruditen gauzen bila abiatuko da. Bukatzeko, isiltasuna ekarri nahi nuke berriro izpidera. Isiltasunak gordetzen duen mezua izan daitekelako zuzena, okerra, evokadorea, ambiguoa, bete-betea, utza, arina-arina, berunezkoa, eta batzuetan loaldi sakona ekar dezake. Beste batzuetan berriz, insomnioa.
Gaua oraindik gainera erori etzaigun arren, pauso txikiak entzuten ditut pasilloan, atzera eta aurrera, atzera eta aurrera. Galtzerdien hots gorra baldosen gainean. Ez diot ezer esango, horretarako beharra duelako egiten du. Ez dauka beste bueltarik. Datozen egunetan edo hilabeteetan, etxe ondoan, Azpeitiko fabrika bat instalatu eta martxan jartzea desio dutenen klubean jarraituko dugu, Allendek eta biok. Itxasoa nere oe azpian egun sentirarte ez ditut irikiko begiak saiatzen aizenean traketx lotxak utzi beratzen bizipenak ondo bildu denborak nauka gatibu Ta zergatik hiltzen gara osoki bizi ezin bagara Ta zergatik bizi gara ez bada zure besarkada rengatik izango